Hemen Mikel Olazabal eta nirekin Xabier Azkargorta. Kaizo Mikel, lagun dizula zuri eta zatezale guztieri ere, kabon. Ikus dezagun zer ekarri digu jardunaldi, azteotako jardunaldiak. Beno ba, Pitiz Bilson iru, Tajaraz Itzistorraz 24-7 antia bat. Beno ba, hemen ez dago inungo aritazurik ez da Mikel, ba, Bilson, ba, jo, beti da Bilson. Ala zera, Xabier Bilson, barrea txikia, barra ondo menperatzen dituen jokalaria, ez da? Ala zera. Azken finean, ez da importa, matinako jaiak izan edo, azkarruntziko pizkola biza, Bilson, beti da Bilson. Boleto, sorteo, zirrifaz, Joseba Prat, bost, guateke, zezekade, ziripot, bi, boleto, saldurlain, go, sartu izkio, Josebak, ziripotik. Bai, Mikel, azkenean ederra zartu dio, baina, bueno, esan behar dago, ba, Zripot dela, ba, talde gaztea, eta, ba, boletoz, ba, prezuen marizka da, ala, beti, Mikel. Bai, Joseba, berriro ere, gaztei nola dantzatzen den irakasten, zendo eta arrokeriari gabe. Segi dezagun urrengo partidarekin, Twitteroz, zibernautaz, ditzaratzeroz, zimbo, bat, biparetaz izotamano, zerrege, bi, zotamano galanta eman dio, zimbo, erre, zimbori. Ala zera. Eta argi geratu dena da, zimbo, Twitterren, otzo, kalea, nuzo. Polpola, militantzia, ginkaza erdibana, baina dan erdibana, eta ez gara inola heltzen. Ez ki horrela ezin da. Urrengo partida, Xabier. Bueno, ba, urrengo partida, aceitunaz, la española, Juan Olivares, bat. Eta fritos variados, ikanbaz ala gabardina, etzaki, bi. Ala zera, Xabier, biak ere olio zuzitako taldea baitira, fritos variados etzaki azpimarratzekoa, oso talde labainkorra, baina hiru puntuak ez egin, ez da, Xabier? Ez, ala zera, eta azken finean bakigu, ba, ozintzuko elkateari, ba, la roja azko gustatzen zaio, la gorria, eta azken finean, ba, gorriak ikusi ditu, ba, gure talde etzagiren auka. Eta hortxe ikus dezakegu urrengo emaitza, Rutas Boteika, Zermanos Faris, bat, Poteoz Mañaneros Mirentzu, bat. Beno, ba, zer esan ez da, Mikel, partida hauek, azken finean Poteoaren urrezko urteak markatzen ari dira, eta ba, bi ekipo hauek, ba, Mirentzu, beti da Mirentzu, eta Hermanos Faris, ba, zer esan ez da. Bakatu, paso bat dut, ez. Ura! Hori zola baino. Una pica, por favor. ¿Eso qué es? ¿Plomadón? La fisía. ¡Yo! ¡Ni pica ni hostias! ¡Me va a caer Hawk! ¡Hola, dale! ¿Qué? La Ralde! La Ralde, bertako limoidun garagardoa, reskua, eharra! Zarten! Eta iragarkiotatik, kueltan, iruietan ikus daiteken bezala, datorren azkaren ere derbi benetan gozoa izanen da. Litzarreri aztimeleta, zutzeri, tira, idatzei bai, baina nola esaten da, Xabier, sinozin, zikizin, edo zinozin. Gabon, pilota zaleo, jaun andreok, hau izan da guztia, ongo segi, plazerroa izan da. Gabon dizuela denori.